Laurehun urteko historia luzea dauka Lekeitioko antzar egunak. Horrenbeste urtean aldaketa asko izan ditu, ez da beti berdin ospatu. Antzar biziak duela 30 urte erabili zituzten azkenengo aldiz. Gaur egun bi aukera daude, antzara hila edo mekanikoa, antzartek deitutakoa. Azken hau 2014an hasi zen erabiltzen eta gero eta gehiago eskatzen dute. 84 parte hartzailetik 34 aukeratu dute aurten. Gitxika hori enbarkazioak aldatu dira, jantzia aldatu dira, portaerak aldatu dira, abiadura aldatu da, emakumi parte hartzen dabe, eta hon urrengoko aldakuntza itorreleikena da animalizia erabilikuan jaia ospatzeko, beste simulakor bat edo gauza artifizial bat erabiltzia, eta hori da emoleiken saltua Lekeitioek ez. Gasteizen aurten etorri da aldaketa, asto lasterketa egin beharrean, upel lasterketa egin dute. Erresistentzia nagusia izaten da ohiturarena bera, ohitura alegatzen dela. Baina, ohitura asko aldatu dira historian zehar, eta hau ere segurazki aldatu egin beharko da, azken batean animaliekiko tratu txarra dagoenik. Ez Gasteizen, ez Lekeition ez da aparteko eztabaitarik sortu aldaketekin. Gizartearen joera horixe dela diote adituek. Gaur egungo gizarte modernoetan badago beste sensibilidade bat gero eta handiago animalen sufrikarioaren gana, eta horregatik aldatzen ari da nolabait ikuspegi hori eta desagertzen ari dira edo aldatzen ari dira jolas horiek eta jaietarako divertimendu horiek. 1979 arte emakumeak ez zuten antzarretan parte hartzen. Hasieran izan zen eztabaidarik, baina orain aintzinako kontua dirudi, pentsa ezina.